Eta gaur kontan, Nafarrotik etorritako Aingeru Paltza idazlea izanen dugu lagun, eta rock and roll izeneko bere eleberria Izpide. Biografia talian berriz, Henry Ball. Eta horiekin horiekin osatuko dugu gure gaurko saioa. Gure hitzen eta doinen lagun artean gelditzera gonbidatzen zaituztegu. Gaurko idazle gonbidatuaren gustoko hitzak eta musikala dugu. Literatur margo bat ekarri hori dugu komatxo artean saiora. Margo ugari paratu dugu jada gure gelan. Literatur zaleek margo hauek ikusteko parada izaten dute, edo irudikatzeko parada dute. Gaur, margo berri bat ekarri dugu gure artera. Rock and roll. Alazeru izena margoa, edo kasurako liburu bat. Egileak berriz, Aingeru Paltza. Liburua ezagutu izun, uzaian bezala, marraztu dezagun Jolaskidearen, edo Solaskidearen barkatu, Jolaskiderako ere gogo bakarri badugu ere, Solaskidearen soslaia. Aingeru Paltza, Iruñan sortua da, 1962ko otsailaren 7an. Bi seme alaben gurasoa, kazetaritzan lizentziatu da, Deian, Euskal Telebistan, eta Navarra Orienten da aritu da, aspaldiko garaian. Nafarroako gobernuko itzultzailea da gaur egun. Nafarroako literatur berpizkundeko aitzindaritzat joa izan da Aingeru Paltza, eta euskal narratibako puntako egiletako bada gaur egun. Antzerkiak landu zituen garai batean, idatzi zituen, mugetan irri, gogoan, baina narratiba landu du nagusiki. 1985an Iruñako udalaren egile berriendako literatur lehiaketa irabazi zuen, sasiak ere begiak baditik nobelarekin. 89 da garretatik erautziak eleberria. 91an berriz Salvador saria eskuratu zuen uderrak eleberriarekin. Eta 97an Euskadi saria, Tigre hitza novela laburrarekin. Horrez gain, Ricardo Arregi kazetaritza saria irabazi zuen 90an. Haur eta gaztentzako ere idatzi du, Luz Zabaletan, Sorginkerien liburua eta Baloika liburua ditugu gogoan. Guk, arestian erran bezala, rock and roll eleberria edo eleberrikari gonbidatu dugu komatxo artean solastatzera. Gabon eta ongi etorri Aingeru. Egite arragotxa edo asotxa edo zure eleberrian aipatzen duten bezala ginen nintzuten otu dudan, baina tira, egin dugu sarrera. Eta, bueno, uzaian bezala sarrerako hitzei heltzen dugu, eta, liburua margo gisa aurkezten dugu, eta gure gela honetako margoiek nolabiteko paisaia islatzen dutela esaten dugu. Euskal literaturaren paisaia, nola ikusten duzu Euskal literaturaren paisaia? Bueno, está bien. Segurazki irudi hau erabiltzen den mendituko dira, ezta? Nik uste dut, izate batan izan ditzatekela lako paisaia kontilista batek. Zera, urrunduta, ikusten dira lako kolore masa batzuk, eta emanen ditzatekena kanpotik edo urrunduta ikusiko ditzatekena zorazki pelisa izan. Baina horrildora puntuak nabaritzen azten dira, eta orduan ikusten da koloreak badirela eta kolore zuberezki. Anitzez, kanpotik ikusten dena grisa baita, baina
segurazki kanpotik ikusten dena naizere gehiago. Badago alako, ez dakit motako pintura den hori, baina bada izena badu ez, pintura motorrek. Puntilismoa edo. Bueno, oso gotiro uste dut azaldu duzula zure ikus molde hori edo zure ikuspuntu hori. Gero, galetzen dugu gonbidatu hori, paisaia horretan gure burua nola ikusten duen, eta nola ikusten duen paltzai. Bueno, ni izanen nintzateke puntu idetariko bat, zurazki pizka bastarrean edo alde batera, eta hori da, gain nintzateke usartuko errateraz koloretakoa den puntu hori. Gustatuko ditzaiak, atxein nuke, baldin eta noizbait lortuko banu, nik ez dut hori antustekeria dela kolore pixka biziagotzea, eta kanpotik ikusten dena pixka kolore biziagotzea antzia edo agertzea, baina, hori ez dakit batzutan ez da gure baitan. Aipatu dut hor bazterrean, edo ez dakit hori gai duzen, baina hori horrek adierazten ote du, hain gero paltza periferiako idazlea den, edo ez? Ni periferiako idazlea sentitzen, neurri batean, ez dut neure buruari automasokeatzen alde, ni nafarran ez alde batetik ez. Eta horrek nolabait ere zentro kulturaletik edo kanpora sartzen nau. Eta gero, idaz moldez ere enaiz abiz estandarra. Eta gainera ez dakit abiz estandarra izateko borondate dudan ere. Orduan horrek ere, nolabait ere bi aldiz, alako bi, edo, hartzen hau periferian. Hala ere, batzutan, nik uste ere zorte izan dela, periferia batzutan horiek ikusten delako zentro baino. Euskal literatura izpide dugula, ez da gizurea den, baina nik egatzen dut izpide berriz ere. Ea zurea den alegia eta barkatu horrela, trabatzea. Serio egia ote den, sobera serio ote den euskal literatura, ironia gutxia dagoen. Guztu bai ez, nik uste pentsutzen ere euskal literaturak batzuetan ere kolore gabe edo urdintzen edo gristen, izpertzen duen faktoretariko bat egin dela. Ironiarako, tragediarako zera undia egia dugula, isuria undia egia dugula. Eta hitza hundietarako, isuria hundia, eta ironiarako berriz eta tamalez murritza. Eta hori nik uste pentsuzene horrek alako eskazio bat ekartzen diola gure literaturari. Nik ekaragarri maite dut ironia, eta ekaragarri maite dut humorea. Egiaran ez dut ezagutzen, aipatu baitugu sarrera horretan antzerki idatzi zeniela, eta mugetan herri, eta gure gabe antzerkirako drama bada ere ironia behar da idazterakoan. Eta esaten duzuz ere que baduzula bintzat arma hori idazterakoan, novela honetan ere ondo izlatzen da hori. Honekin ekarri nahi dutizkat, zure azidatik gaurera, antzerkia landu duzula, baita eleberria eta baita ere aurrentzako ere azkeneko urtetan, baitatu baitut propio bat bi seinalaren guratu zarela. Eta badut gogoan eta eskuetan baloika. Lehenagotik ere aipatu ditut eta sorginkide liburu ere badut, baina baloika espide zer eman dizu gune honek? Niretako ni sartu nintzen, hasi nintzen, hasiera batean, lehenbiziko liburua, idatzi nolaik, lurzabaletan, hori bai izan zela erdi enkarguzko lan bat, baina egia da, baina azken urtetan hiru liburuzkat ere ditut, hiru liburuzkat gehiago urte pasatzen, eta nik utzot aita izateak, eta aita izateak eta egia pixka bat eskatu digatelako, nola baita ere. Engartzetan ikusten dainote, arratsaldeaz eta gauez ere euskara idazten, eta eskatzen zidatzen, eta guretako nahiz, ez dut baita. Eta, nola baita ere, hauek opariak izan dira. Nola baina egin dizkionan opariak. Eta ez da gut, segurazki, arabak ja nabortzurte beteko ditu, semeak amaika ditu, amadiak ere beteko ditu,
Eta berba, 3 urte lauren buruan, berba da isiluko naiz. Denaren horrek eskatzen du alegin bat, zurazki ordu arte egina zenuena, eta hortak ari gara ja literaturaz, eta, bueno, beste registro batzuk bilatu behar, eta mundu horretara ere urbildu behar, eta, bueno, interesgarria. Bai, bueno, alda batetik horre babiltzen duena gehien bat da, bueno, nola baitere, ni oso irakurle goiztiarra izan nintzen, eta mahal urtetan, bueno, zarne, eskutada jazuzten guztia. Eta abentura liburuak ere maiten dituen, eta nik uste horren hori hartzune edo zerbait gelditu zaiola, eta ere hori gelditzen. Momentu enten, atala guzti botan nengoen, baina, bueno, beti ere liburu eta aipatzea dakoan gustatzen zaizku, bueno, gaur beste liburu potoloago dugulako, oro gain girok ikusiko dugu, baina, bueno, gure futbolarin zermintxo hori zenari, eta gero... Bertze hori zerrenkeren gure alabari, eta, bueno, baina irudian ikon gogoan, eta uste merezi dutela, bueno... Azizkur manetaren irudia, Ipazia, ez? Hori eta, bueno, bere ekarria hemen gelditzen da, eta dira, horiek izana, aurrera egiten dugu. Hor, nola egiteko sintonia gurutzatu zaigu, baina, bueno, gaur ez nuke nik nahi, tarrapadaka, hola, ibiltzea, beti ere badirudi dela nahi dugula sartu, denbora gutxian, baina joan gira, niki edo. Rock and roll baitugu baizpide, eta gurekin dugu bere gilea aingeru etaltza. Aldean baten bat azken unean jarri da gurekin sintonian eta jakin beza. Kokan ezagun liburua, aingeru. Gana liburua duela, bueno, 2 urte plazaratutako liburua baita, eta distantziatik begiratuta, nahiko nuke pixkat hori egin dezagun azaltxo hau, ez? Aurreatuko du liburua laster batean, helduen astean edo, izanen dela karrikan, gaztelaniaz, eta hori ere, aitzaki edo aztakurri izan dela, epaltza edo enguru gurekin izateko, konbidatzeko, eta eskerra bidena bidenetik urbildu zaigulako donostira. Donostira beti guztan beziko. Bueno, azaldu duzu novela, ez? Ze momentuan sortzen da, unez eta iraganean izan? Bai, novelak alako lanketa prozesu luzea izan zuen, novela potoloa da. Gaia bortzen horrealde, foliotan ez bortzen horrealde zik baitizik, gero liburutan, formatu ondian aitara baitzan, laureun bat horrealdetan edo gelditu da. Eta, iaia 4 urte zibilien nintzen novela idazten, nik idatzi nahi nuen, nik nolabait ere, nik uste novela alako, niri bentzat novelak ateratzen zizkit bi historia burutzen zizkidan. Eta nolabait ere nire kazetaritza denboreak, nik kazetaritza nahi nahiz, nik 12 urte zen kazetari. Banituen alako pertsonai bat, zera, hori, alako oso lai berezi bat zuena, kazetari ezazteraren pertsonai horrekin aspaldi banuen zerbait idatzi nahia, ez? Gero banuen alako historio bat zera niri kontatu zidatena eta egiatzat saldu zidatena, baina, nik uste ezakitza noa nioa zaten alako lehenda urbano bat, ez? Zera historio ezagun hori, Amonak, ez? Izen dibileak eta bidaietan, eta orduan kotxean eta ekartzen dienean, eta orduan alako bidei dute bat, familia gelditu behar du, alako zerbitzu gune batean, autopistan, eta kotxea itzultzen diolaik, ez zera, hori portamantazen edo zehanapen guztia edatzi diete, amona barne. Orduan, horrekin banuen alako pentsatonatean nintzen, aspaldi ez, alako humore beltzezko ipuin bat edo narrazio bat izan ziteken. Eta nire novelak sortutetzit alako bi historia edo buruzkatzen zizkidan. Orduan buruzkatzen zizkidan, batak badu, berzaekin edo ikustekoa, edo izan lezak ez. Eta nola baitere hasi zen, novela
mamitzen. Aurreatu dezagun, protagonista hori izenez personaia dela Edu Zaragoeta. Eta ben, alako eten moduko bat, historiko, formato garatuko du gaur kontan, liburuak otarako beta edo, aukera maten delako eta bere ere distantziatik biratuta komeni zaigulako. Aipatu behitugu ere gaztelania baizteraperako dela. Eta, azaldu diguzu nola bilatu zen hori, gero etorriko gerantara. Baina egun hauetan, nahi zuzen ere, liburua izan da izpide berriz ere, Bilbon izan dira, jardunaldi, literatur jardunaldiak, kritikari buruzkoak, eta, neko pixkat, lehen bizizu zer horrek izan duzulako liburuak bere momentuan bintzat, bere momentu edo gaur arte bintzat, arrera, epea izan dela, aldean epelegia, zarata ondiari gabe. Horri buruz ere zure nabeteko impresioa ematea, usten dugu literaturaren alde bat eta gatezen izuniko gara. Bai, hor, nik ustot igarle guztiak gertatzen zegoela, nolabait ere lana handia egiten dugu, esperantza handiak jartzitu, liburu horrean, eta gero normalean, izaten den erantzuna, ez da gure espektatibaen eineko bat. Eta, nik uste beti gertatzen dela eta normalean gutxitan agertzen direla alako aldeko ustekabeak, ustekabe aseginak alde horretarik. Eta, hortan inoiz denbora gehiago eta gehiago egin dudalako espektatibak ere handia bat ziren. Izan ziren, eta orduan, alde horretatik, nik uste gero ongi pentsatuta eta garen lekura eraman, eta igual, garra da nietzela inbestako kesatzen, egia da, ni batuz ere, salmenta kontura dira, liburu negania baditu alako ezaugarri batzuk, oso zagarri egiten ez dutenak, liburu potoloa da, egoia da, gero guru gainera, izten buru nahazgarria, bada jendea novelatzat hartu zuena, eta saio txat edo hartu izan dutenak, edo musika buruzko liburutzat edo hartu izan dutenak, alako edizio ezoiko batean atera zen, garestia da. Eta horrek ere, ez zuen lagundu, edo nonbait ez zuen lagundu. Eta gero, nik bada bertzeguntu bat, zera nik badut sentsazioa eta percepzioa, eta gainera ez dut uste okar. Honik, alako igakule, euskaliteratua barrenean ere igarri minoritario bat nahi zela, idazkera, nik auto batzuk egite ditut, eta auto horrek kostu bat, ekartzen dut. Orduan, horiek nazizien, eta nola baitere, eta, orduan bai, zera epela, nik uste, ez dela oso zuzaitzan, baina, dena dela, une botako bildoko jardunaldiek berek, eta, orain erdea, zateatzeak, eta, ez dakit, nik endukan oso garbi, zera, hori hildakoen berbizkundean gai hori ez, baina, igual gerta daiteke. Hilak edo berbizko elizatea. Hori izpide eta gero hori izimura kareko dugu izpidez eta nik ez dut novela nik bestelakorik jartzi zaioken, nik ez dut oso gaukia dela, partabako ikakurri behar bat ikusi dira, jazira, bi gauta gaztelaniaz argitara emanen da, eta zuzeuk itzulia, eta oso moduz, egite horretan, Zan da, benetan, momentu batzuetan ikusten amezkezto bat izan dela. Bai, jaia urte tarbi egin dugalako liburu izutzen eta horrek azkenian, zera, itzulpen lanek, nola baitere, azterarazi bizkidate, horren ezkan, buru barnean edo zirri berrotan eta ezkan bertzea dut. Eta orduan alde horretatik, gaztelania neke. Zila dut ere gaztelen nazioazteko itzura. Pentsatzen dut, baina, pero ere hori gerbizidea. Hala ere, bai, eta gainera, nik itzultzailea nahiz, baina nala ere, zeure burua itzultzea batzutan nekesua, eta gainera, arrazu baten gatik, zenbatez lanak zurea da, zuzara lanen guabe, esku
egun sentitzen zara, nola baitere, aldaketak egiteko, gozta egiteko, eta lan horrek nola baitere biosortzera banatzen zaitu, eta ja sortua dena berriz ere sortzea, baina azkenen horrek ematen zaitu puntu batera, neteko arraz nekagarria, ez ere berriz ere eginen nuken. Hori da. Bi kontu, eta ekarriko ditugu beste liburu batzuk izpideko. Joamari Digoienen lur bat alata dago, ura ere potolo azten, liburu historikoa zaula, gaztelan bidaz itzuli da, ez da egite zenbatera inoko erantzena izan duen. Bada beste liburu bat ere, bos idazle, Asier Etxeberriarekin berbetan, ateratzen, euskeraz, itxura batez erakargarri izateko, gaztelan ere itzuli zen hor mundu bat euskaraz bizi edo euskaraz irakurtzen ez duen mundu baten gana hurbilduko zelakoan, baina Gilead berak ere aitortu du barakasta gutxi izan duela. Nitxe zuzun portako, alako amez gaiztu pasata ere, gero ere zaputza eta, zorra zantzen dugu. Ez da, elitzateke, azte gota bat, ez da, erdea zateako dena, lehenbiziko liburua, hau izan izateke gau duarrena. Uruerrak erdera gaztelania zatea izan, otatik izan, gaztelania, frantzisez eta katalanen. Dena dela, egia da, ez dutela alako sarbidea ondirik izan, hor ere beste faktore batzuk, ez badia, azken bat ez zabalkundean oliten den, eta bat. Baina egia da, familie goien liburuak, zera, argitaletxeekin eta bitatuta, eta aioko kontekstu den, aioko kontekstu den nolako arreba izan den. Baina egia da nik uste gaur egun oraindik zera euskarazko liburuek zera gure hizkuntz komunitatetik kanpo alako salmenta edo harrera haundirik ez dutela badira zau ezkenak, baina ez da nik uste azken batez hor merkatuak agintzen du, merkatu normalean erosleak eta hori zera irakurle munduko irakurle guztiek. Erosleari gustatzen zaio segurutik jazta. Eta segurutik eta azken bat liburu bat, produktu garestia ala merkea den, nintzatek ausartiko erratera. Egia da, diru bat bentzat balio duela. Eta orduan erosleak egiten duen nolabaitere inbertsioa, segurutik eta egitea gustatzen zaiola. Eta, jende ezauna ere eskara, erral merkatuan. Bost liburu hori opatu dut, hau beste moduko liburu bat, eta egia da, gaztelaniak izan da, ez gure lurraldetan, baizik eta gure lurraldetak kanpo ere, bide egin dezake, eta bat eta agian, jatorrizko bertsioak lortu ez duenak arrezake gaztelanizkoak, baditu elementuak, eta gero ikusiko ditugu orain, eta horiek ikusiko ditugu, baina bigarren ataltxon honetan, azkeneko gaitu bat, bide beretik edo ez, Unai Elorriagak egina, novela luzeak idaztea irakurlea gaizki tratatzea da, novela luze osonak daude, baina horiek, orrialde gutxiago izan balute askoz hobeagoak lirateke, hobeak izango lirateke. Bat aztatoz? Gainera ez dut uste egia da batzutan novela luze bat irakurtzean nik neonek ere izan dut alako sensazioa. Gorda novela honek soberan ditu egun horri alde. Baina ala ere hori orokorkeria da, eta ez dut uste novela luze bat idazteak zera irakurlea gezki tratatzea bakarranik, hain zuzen ere alderantziz ere ekartzen aldu eta maiz ekartzen du, eta irakurlea gehiago minotzea. Hori bai, novela luze batek, novela txarra baldin bada, luzea baldin bada, orduan irakurlea egiten duzuna da, are gehiago gaitu, eta hori gehiago narratu, baina alegia novela batek izan dezake tramas gainera, eta honek badu, novela guztia gauzatu, harrapatzea, eta gero ere aldibera literatura egitea alegia. Eta hori bai... Literatura zentzunean, irakurri ala gozatzea, pasartetan, badagoela, denok harritzen, eta kapikatzen, eta guztoko, zerbaitak izan dugulako, eta egiten dugu ere, beste jakin min batek bultatu da. Jakina, aldean zizkara gertatzen da. Zenbat eta luze horrein ere, arrisku gehiago hartzen duzu.
eta arrisku gehiago dago, halako momentu batean, behiti egiteko, hanka sartzeko, trampa literario bat, oso agerian jartzeko, ez du gelditzeko. Gaurko nahi gauza baitugu eta ipatzeko eta profitatuko dugu aukera hori. Rock and roll eta izuten gara, eta esan dut hori eta ezen koitea, alegia, bueno, izan dezake gaztelarren izolatur maitaren gan arrera edo eragina eta, bueno, gaiagatik, eta atzekotaren hirian kokatua da, baina ez hiri zehaz batean, hori propio egina. Ezan izan da, hori iruña da, baina tira. Bai, bueno, hori iruña ez da, eta iruña bat, ez, izateke, irazalduari egiten nire gunean, eta da guztetetzen. Azken batez, iruñar batek segurazki ezagutuko ditu, hor leku eta giro ezagunak, baina ez izan interesatzen halako leku zehaz batean, kokatzea. Azken batez, iruñarren dago, iruña izanen da, eta halako orduan berdagoa balio gehitu bat izanen du, liburuak. Baina azken batez, berdin gertatzen, hor gertatzen dena, funtsean, berdin gertatziteken, mendebalde aberatzeko dozen hiri hartanetan, Donostian berean. Birminghamen, Nanteson, Zaragozan. Ia bera aipatzeak horrek gartzen du ere iriari buruzko zehazpenak ematea, eta horrek ere aldatzen du aleberriaren ereituta, alda dezake, tira. Eta henera, alako, horrek ere behartzen zaitu, alako zaugarri etniko batzuk, jartzera, eta nik iarran, badira, horra ipan ematu, badira igual egoera batzuk, ez dakit, kuadrilaren zentzu hori, oso gerra da, oso emengoa dena, ez? Baina oroar saiatu naiz zaugarri horiek gabetzen, ez? Kuadria, ipatu duzu, eta kuadria egu protagonistaren indiren, kuadria badago, gazteago gareikoa, eta nire berroi urte inguruko personai horien horitzapen egin azten baita. Tira, personaiak dira, gizartean kokatuta, bakitza, zer egin batean, estereotipoak ote dira, zene baita, olakoak errez, aurki ditzazkegu edo zure ibili hortan, zure bizitzan ibilidean, okitutako personak dira. Bai, ez da inor erran daitekenik, nintzen pertsonaien agusietan, hau alako izan abizenak dituen pertsona da. Baina gisa hortako jendea, topatu nahi. Igual ezan putakumea, agertzen diren, baina literaturak hortako ematen du, estereotipoak diren, igual estereotipotik urruni lagun daitezke, baina Nikolako jendea ez hau izan du. Auskalo, ni ezoten aizen etariko bat. Edi protagonista, galtzaile, antiheroia, tira, botatuko dizkizuten bat zaugarri, adizkidetasunaren kritika, agazia da, edo... Adizkidetasunaren kritika baino gehiago da, bako bizkontza batetik ikustea, zera, nuketu gainera gure artean, nahi zeuten dela lako adizkidetasunaren, ez dakit laborario, bat, laborario batzutan zero bat, eta adizkideak baitute, eta adizkideak nire gainera nik baina nire, ez dakit, hori nolait ere distanziamendu batez eta ostasun batez ere ikusteko modu bat ere bada, Ena bizkidetasuna eta bizkidetasuna sakralizazio hori ere oso betu baiaten da gaztaroaren edo gaztetasunaren ero laudorio horrekin eta edo sakralizazio horrekin. Ez dakit hor, ez da errotikatzen, momentu batean lagun bateko altzizun dut, nik bilakatu dintzen entutakumea. Eta laguna erraten dut, noiz ez nahiz putakume izan. Pero, egoeren arabera, ez berdin izan daiteke hori guretzako, guretzaren eta nalien arabera. Krudela, patetikoa, maitekorra, ez nostalgikoa, ez dira nire adifuziak, idatzi daitute novela honen gainean,
nik gogor pagatuko dute, baina tira, askotan nire bidea esaten behit diote, horregatik ez egiten, baina giza miseriaren isla bortizkiola paratu dute, esan hori, baina bada ala ere. Bada. Neko miserableak era. Nik uste tornola baitere, hor da ona islatua, ez? Igual modu batzuetan dela esperpentiko batean, ez? Du behu nik uste pixkoak horrelakoak ere badara, ez? Azken batez, hor protagonista nagusia berezeki, nik uste gizakoa dela. Ja, izia barnatu, ez dugu barnatu gura bere izate horretan, baina... Bai, saiatzen da, baina, egiten da, saiatzen dela gauzak, ez da gitxukun egiten, ez? Baina, berak badu nola baitere alako prozesa moral bat. Batzutan, alako autzu batzuk baditu, eta, bueno, hortik gotzen dut. Baina, sonez, ez dakizteaz pizkarragatik. Eta nahiz eta zeratu, oso tipo desastrosoa da, ez? Eta nik uste pizkate, nola eta hortan, bai arela izlatuak, ez? Ez dut uste pertsonai horren gandik funtsean, eta inurruti daudenik, Egiru Paltza kazetaria izan zen, eta ipatu ere bai, eta zaritu ere bai, edu zaragota, topiko biltzen da, ez da biografikoa eta guztiagozik ere, baina orduan bizitako pasadizo askok eta askok ere zurazki eman izan dizu, eman zizuen gara jantan hau idazial izateko. Nik uste lanbide hortan eman nuen denbora gabe nik ez idatziko nuela, ez liburu hau. Hor, hor agertzen dira gora batzuk, ez da nik bizi izan dagoa, igual bat bai, baina ikusi eta somatetakoak ere badira, hortatik desente. Belaunaldi garen isla, baina egoera politikoan sartu gabe, propio indako autua, esan ebaita, neke, ez tizu galetiko zabeti, baina neke litzateke mandezagoen hau bezalako eleberri bat gauzatzea eta bizi dugun egoerari helduz, galdera ia pasatzen duzu. Horrek gauza gertatzen da, ez? Alde batetik naita, indizan nola, nola baitere ibinua itzulita, ez? Nik ez dakit donostian, edo. Baina nik ezagutu dugan jende gerina gure. Naiz euskal literaturan, belagunaldi zera bat, eta ja ez zegu politizazio, eta bar. Nik ezagutu dugan jende gerina, bentsatu dinean, ez zegoen ez politizaturik, ez dut xere. Politizaturik eta ez dakizartan sartutakoak gutxingo bat izan dira. Gero gutxingo hori izan da, gero berbada literatura da eraman dena. Baina gehiengoa, ez zegoen politizaturik. Gero bertalo batetik, momentu batean izan nuen tentazioa, faktore politiko. Faktore politikoa. Nola baitere, irinan zena erraina bere, nola baitere faktore hori eranzteko, eta hori aixe izan nuen. Adibidez, hauek denak hemen agartunen lagun kuadrilari dira, jarraik astetxe bateko ikasle horiak. Nola aldatu baziren gauzak, adibidez, paratzen banetu, lehenbiziko ikaskolako, lehenbiziko promozioko ikasle horiak. Baina horrek zure garriko duken problema, egitu da problema hundiak, hizkuntzaren gaineko adituak, hemen kontatu, hemen dena zatuta dago gaztelan erik ezpalego bezala. Dena euskera da. Hori alde batetik. Gero, politika buruzko adituak, eta hori agartzen duen pertsona batzu, pertsonai nagusioi, ze etiketa erantzi beharko nieke, ze etiketa politiko erantzi beharko nieke. Eta hori niretako azken batez dutzen asotxa, zarata. Nik azken batez kontatu nuen etzen hori. Igual iniz kontatuko dut, baina nik hori. Tira, erantzun dira zortan eta nik dituan gauzentzako, edo aipatu nahi dituan gauzentzako, azkerik ez, baina, sexuaren gaia, maskulinoa ote, Iban Zalduak diniko kritika batean, hori aipatzen zuen, baina tira, rock and rollekoa ez da Mike Hammerren eleberritako misoginia hura, bezik eta era ironikoan, ez nahi luzatuko, eta, alaxe ez, eta esateko maskulinoegia dela ere ez. Gertatzen da, gauzak eta batez ere sexuarekiko harremanak eta kontatu dela
ikuspegi maskulino batetik. Ez dut uste machista, nire zalako daudenik. Ikuspegi bat bai oso maskulinoa da. Gertatzen da, pertsonai nagusiak dituen giza miserien bildun horren barrenean, hor ere bai agertzen dela gaur egungo gizasemearen patua. Guztiot ez dakigula emakumeekin tratatzen. Alaratetik bastur utzi nahi dugu machismoa, igual zibilioz edo ziketazen da etorrizten machismoa, baina eta nola ikero progresista zentzizten gara, baina ez dakigu benetan nola jokatu. Eta hor bai nik uste izlaturik agertzen dela, ez? Eitzina goaz, rock and roll, bai, lagun eta adizkide, funtzioan ere rock and roll leberrian dauden personaiak, bezala irakurri behar da, jakiteko nola bukatzen duen, baina, bueno, maitasuna dagoen tokian, edo, bueno, gorroto ere da, eta infrentzuz, aurkiz, bi aldeak. Gero dagoela maitasuna, gorrototik baina, eta batutze da, nola baitere desmilura bat, desmilura undi bat. Ipatu dut infrentzuz eta aurkiz propio ipatu ere, atzeko zaurrera ari gara, gibeleko zaintzina edo, hortatik ere baitu berri honek, ez? Baina, bueno, aipatu dezagon, nomik ere aipatu duzena rock and roll, eta beti egiten dugu, eta buruz egiten dugu, ez? Lou Reed, zera, zaharrari, edo no, aipatzen dago, gure lagunei barruko, zaharru, eta hola, bueno, zuretako norrek izango zen, gare batean. Netako nio zorro zalitzen ez dut, eta netako lurriz norde bazen, ez? Eta batez ere gainera bandena ipatzen den diskoa, ez? Ardan rola animal, eta horren marrenean rokan kanta, ez? Guk nahi zaitzen genuen. Eta bueno, eta irutzen zitean, hau, pentsatzen dut ere, alako long play baten gizako izan daitekela liburu hau, ez? Mota guztitako kantak ere baituna, batzutan harineagoa, bertzatzutan balabaren bat ere bada. Batek erratzidan, rock and roll izan beharran edo, hau, LP bat dela edo, LP txap edo, daitekela, ontzaten hona, era gehiago Berlin, izan zola. Berlin diskoa, bai, gaztelania zuru horra aurkeztua izanen alda? Ez, nik uste dut, azian aipatu dituan faktoren artean, ez, rock and roll izena eta gero hemen lurriz gainera, ez. Horrek ere, alako irakurle mota bat edo nahazio ezote zuen, momentuan, azartzen momentuan, eta musikari buruzko liburitzat edo hartu izan zen, ez? Hortagaz, bueno, ez da rock and roll izena ekin aterako da, baina azala ez dalako izanen, ez? Azala izanen dalako kale zarrika zera ilun bat, alako estatu bat, alarnaat, eta gudel ikusiko da iruñeko zartzen dorreko zera bat, bai, oso azal politan, ez dut. Desbideratu nahi momentu batez, azala eta gero ere gibelez eta infrentzuz eta aurkiz eta intzina eta hola, alegia, idaz moldeaz neko bainuke zer gehiago aipatu. Bueno, ez zara idazle estandarra, gara egizun estiloa, nahi filosikoa, erregistroa, baitira literaturan ohikoak, jende gehiagoren gana iristeko muga ote, aipatu diguzori guztia, baina bueno, esango dira, ez dizu karrika egingo, ez? Ez dizu kale egingo, ez? Eta antzeko esan moldea, zezan edo zure, bueno, parioa da, zure erronka, edo zure autua, eta horretan segitzeko, no? Zeurezkoa da. Zeurezkoa, zeurezko ere baduzu, entzunatuko zeneko zure baita. Hala, efektu guztot, egia da, horreko murrizten nagoela, nola baitere irakurleria, baina nik uste dut, nola baitere behartuta ere bagaudela, guretik aliketak egin ematera, eta azken batez epe luzeko apostuak egitea ona dela. Hala ere, liburu bakoitzarekin, nire buruari galdetzen dira, tia meretzi duen. Liburu bakoitzarekin eta, edo, aldatu beharko nuke.
Baina, ni momentuz hortan nago. Azken batez, epelizorako, edo epelizoko perspektiba batekin edo, egin behar diela liburuak, ez? Eta hemen nabartzen diren gauza batzuk, ni lehenago gertatitzen zait, ez? Nik erabilitako, nik Zubillago estatuan, duela goi urte aditutako, Jarbati aditutako, esaldi, maravilloso hori, ez? Batean, zera, hori, goizaldean hori basoa utzi eta paketetara batera boligrafa eta bere alapuntatzen den hori gero liburu batera eraman eta Bizkaiko Udako bati irakurtzen diozunean 10 urte geroago orduan erratuzu, zerbait egiten nahi nahi, ez? Hiru errak demagun sol kutsuko zerbait iradoki zigula, zuzen hau agian blues, zigre eizian berriz folk, honek rock and roll, inizan zartuko bazina eman dezagun askotan aipatzen den gaurkotasunezko novela hori eta gure gatazkari heltzen diona ez dut esan nahi egiten ez direnik, baina tamainanetakorik ez dituzte, ez? Ze musika jarriko zenio, beharko zenio egiz? Gure gatazka... Bueno, gatazka eta gure hau. Gure zera. Ez dakit, batzuetan alako punk, zerako bat edo edo punk edo ez dakit alako zerbait edo ez guarriko nioke ez, batzuetan makina hutsa. Bueno, aintzina doa denbora eta dian azalpen bilik ez daukan kantua paratuko dugu, baina zure eskutzen dut horrela azaltzea kantua bera. Hor kantuan azken batez izkorri gertatzen zaiola, izkorri gertatzen zaiola zera kantatzen denari, baina ala ere dantzatzen alnintzen rock and roll irrati batekin. Bueno, nola baiteko esperantza ere bada. Esan ere, guztiarekin ere, esperantzazko eledari baita. Henry Doll, idazle Alemaniarra, 1917 urtean sortu zen, Kolonia hirian sortu ere, eta Borgen hirian zendu zen 1985. Alemaniako armadaren zerbitzuan ibili zen gerran eta handik itzuli eta gero ekin zion idazteari. Kristaua eta baketalea izan zen eta bere inguruko gizartearen ikuskera oso morala garatu zuen. Bere obraren gai nagusitako bat, gizaki bakoitzaren erantzukizunaren onartzea edo errefusatzea da. Prosa erabat soila eta sarritan eskatira zorrotza erabili zituen bere ikuskera ez konformista azaltzeko, baita gerraren aurkako bere jarrera azaltzeko ere. Alemaniaren esperientzia bigarren mundu gerran bikain azalduta utzi zuen idazletako bada. Ona bere obra ezagun edo bere obrako hainbat liburu ezagun beraiek. Trena garaiz irizti zen, 1989an pakaratu da, pailazo baten aburuak, 1993koa, Katarina Nunen ode galdua, 1975koa. 1972 garren urtean, 1972 garren urtean, literaturarako Nobel saria jaso zuen Heinrich Böll. Ona gure gaurko biografia, idazle biografiatu da, eta, haundiru epatzaren eskutik edo gotik, zerretik idazle hau. Nik bat ez ere idazle honen lanak irakurren dituen, zuzenean ikustot dira, biziko gauzak idazten hain nintzelaik argikatzeko bezperan. Eta, 18 urtetik eta 5 urte bitarte hortan, elkarren segidan gaina irakurren dituen 6 liburu. Eta nik ez dut horret, txenditen indiona izan zela bere inguruaren isla iteko modu zorrot hori, modu ere batzutan iloniko hori, zera gizan miserioan izkoat bilduma egiteko hori, aldi berean oso modu errukiorrean, eta giza beren Alemaniako historia hurbilari ere begiratzeko modu zorrotz, era aldi berean errukior hortan, ez? Eta nik uste dut neurri handi batean, ez dakit, pentsatu nuen zurazki momentu hortan,
unen batez ere, nire inguruko gizartea zere alako zerbait egin nahi nukeela, ez? Eta gaur egun gainera ohartunez, zuzen ere, elkarrizketa aukari, hartu ganean liburu bat, are gehiago hartu naiz, zera hortaz. Orduan, egan daiteke, zure zeregin literarioan, Henry de Bolek izan duela alako eragin bat. Eragina, eta batez ere idazteko gogoa, piztarazi zidan. Eta nik uste irauten direla piztarazi zidan hori. Ekarri guztu zerbait, horrela irakurtzeko, zain guztu zerbait justu eta gero... Alako pasarte txiki bat, Henry de Bolean liburu batena, liburua da, espadako zizioa. Alabizena, eta, zera bat, hor dago industria aleman bat, gainera izendatu berri dute, zera korporazioa handi bateko buru, baina labut rono da zemearekin, zemea oso ideia ezberdinetakoa da, eta are gehiago poliziak arriskutsuz dauka. Eta orduan iten du alako deskripzio bat, gora hartatuz. Horra, nahi duzen, Beldurra ematen zion haien pensamenduan, haien egintzen urruntasun naturaz gaindikoak, haien dio bikotea zerbelta zeneaz, eta zenearen lagunaz, neska lagunaz. Etzen ostasuna, azerria zebatzen, abia puntua izan zitekena, hiroka azteko, edo esku ondak jauztitzen azteko. Eta ere, haien ganako beldurra, jakin min bilakatua zen. Rozek, bere semeak, tomateak egiten zituen. Zagarrondak zaintzen, oliak azten, patatak eta azat txinatarra landatzen baratze zarartan. Zibre sengo parrokiaren baratzerik ainean, arresi garaiek inguraterik. Eta bizi ziren, bizi, ondoko zine berrean. Berriz ere pintatua zuten, legioetan geranien aparatuak zituzten. Arratsaldeetan esneketa joaten ziren Hermesen etxera. Berriko bi ostatuetariko batera agertzen ziren izan benka, zerbeza daten zuten. Jogor eramaten zuten berekin, eta arki limonada daten zuen. Idilio garbien azen beraz, gorena, txamindura arrastorik ez. Aspaldi egin zioten uko langilei eta laborariei bere nigautza esplikatzari, eta ez zioten Moskor txoropituen provokazioi erantzuten. Aspalditik ez ziren mintzotean eta zabitza politikaz, grebez ez da errelan ez ere. Kasurik ez zioten egiten motogunen mintzaldi antuzte bezen umetuei. Irriño egiten zuten, zerbeza baten zuten, eguraldiak solasten ziren. Eta ere, irudi ibiliko horren gibelean, nonote, ezpuzten ez artifiziala ere, etxe zuritua, lehio berdeak, gerani gorriak, hor nunbait, bazen zerbait, izua sorrabazteko gauza, baretasun kezkagarriak, segurantza zerbaiten esperoan. Horra, ezkerrik asko honetan, hain ongi ikartzeagatik Henry Boy gazea, eta, azkeneko galdera iradokizun bat, edo nik bultzatu nahi zintuzkete edo horrela, horrein dela berrian edo horrela, berriz ere, horako lehen hori bat berria bidaztera, eta agian, askok eta askok neko bereken eleberri hori ez, guai izpide hori izan da, eta ze girua, eta zain dut zerrote duzu. Esan nahi dute, beti den aipatu dugu balizko hori ez. Agian gure historia urbil daudez mitifikatutu beharrez, eta agian zuzen horrek ere esan duzun bezala, badudela arriskua agian, eta hortan ari nahi literarioki, agian oso asmo edo helburu gorena jarriz gero ere erotzeko edo zatuzteko, baina osartuko dut zera. Osartuko dut, behar bada osartuko dut, zeharri bezeginen dut, ez dut zuzenean kontatu dut. Garo batean, murrua, eroztegotan zegonean, arratzen Hungarian batez ere, Hungariako idazleok idazten zutela iragana hartzen zutela gaitzak, orainaz idazteko. Eta orduan kritiko literario batek garrantzuen, eta orduan orainaz idazten dutela zertaz ari dira, iraganaz. Ondo iragokita edo, eta nola gai ere, gelitzen gerazure horrengo liburuaren zain, plazer handiz, egia zan horrein hartzen gineak ezbait paradarik izan, eta, solaztatzeko, eta azkeneko eta bigarren kantua aurkeztuz, agortuko zaitugu.